Bueno, arratsaldeon eta mil esker, zerukotik lurrekora zikloko bigarren itzaldi honetara etorri zareten guztioi. Nire ondoan ditut, Joseba Larretxe, eta... Larretxe? Loegia, askotan egiten dugun. Joseba Larretxe eta Antxon Olariaga. Umore bereziarekin lotzen dena. Argia jendeak gogoan izango ditugu esaterako hainbat urtez egin zuen sagardo posterra, edo egungo astekarian iritzi artikuluei ilustrazioz egiten dien ekarpena, edo landareak lantzen agendan baratzea marrazkitara nola eramaten duen. Joseba Larretxek 2015ean egin zuen lehen aldiz argia astekariko azala, eta geroztik, ia argiaren ikono bihurtu diren azal arpidetza kanpaina eta larrunen azalak egiten ditu. Argiak 100 urteko ondarea biltzen du, eta ondare horren zati ederra dira ilustrazioak. Itzaldi honen bidez, omen egin nahi genieke 100 urtean, zeruko argian eta argian, beren irudiak argitaratu dituzten hainbeste ilustratzaileri. Askoz gehiago dira, baina batzuk aipatzearren besteak beste. Vicente Amestoi, Josemi Zumalabe, Ramon Agirre, Jon Zabaleta, Asisko Urmeneta, Marko Aspatx, Matxin, Ainara Azpiazu Aspi, Adur Larrea, Xabier Sagasta, txalo bat irudigile guztientzat. Eta eskerrik asko zuei, argia jendeari, zuen ekarpenari esker iritsi delako argia 100 urte betetzera. Eta noski lehen aldiz argia jendea izan nahi duenak, irteeran badu aukera, kanpoan jarri dugun maitxoan. Eta orain, ba, eskerrik asko eta beraiekin artistekin uste zaituzte. Ongi etorri guztiak eta guztiok. Zeruko argiak 100 urte, 100 irudi. Hauxe zan mantxeta, produktua berez maindire bat zan. Gaur egun jokoaren teoria terreno askotan aplikatzen da. Itxaropen matematikoa. Lana bidali eta nun azalduko eznekin, kasu hontan hementxe. Tiki-tiki. Lehendabiziko hasiera izan zanua, txiste gintzan eta ilustrazio gintzan, batez ere txiste gintzan. Ni nahiko urrutin ebilen,
sobre bat hartu, originala egin, korreo postaz ez elektronikoz baizik eta mando gainean, eltzezan Donostiaino, kaputxinoen egoitza. Bialtzen zenitun, usain beste txiste, etzenekin zenba publikatuko ziane. Bueno, itxaropen matematikoa. Zenbat aukera dauden, eta geho emaitzak ikustezen itxun, batzuk txikin, beste batzuk haundin, azalduko ziala. Sekula santan, etzian danak azaltzen. Orduan zan, ez da giniko jarriko nuke ba, hartu harri bat eta txikitan bestela ez, hain zirara bota. Esperantzakin, haber, barrua, txast, uretan eta han uinak eta zabaltzen jungo zan edo, harren eragina. Baina etzenekin, lehorrea eroriko zan, txortan aizen bigote baten gainea, turista baten gana, orduan, distantzia horrek jartzez duen, distantzia espazioan eta denboran ere, ze publikatua ikustezen duen handik aste batzuta. Txiste gintza zan, bagai orokorrei buruz, urrutitek gutxi daztatu hemen bertako giroa. Bidali ditu nere lehendabiziko proposamenak, eta nere harridurarako, ba, bueno, onartu egizan zian. Nere euskerak askarrian. Eta orduan, hasi zian lehendabiziko gauza publikatzen. Lehendabiziko arazoa. Gaur egun irakurrita, igual batzuk ez dakite EGB zer dan. Claro, ezin da ulertu, euskara goian bego, esaten du beko mutikoak. Orduan txezeon ikastolen hasiera. Orduan txezeon bronka guztia, ba bueno, urtero bi urtez behin plan aldaketa hezkuntzan egitzen zalako. Ez dakit. Gai konkreto batek exigitzen du hiztegi txiki bat, hoi ulertzeko bere garaian. Aldamenean dagoena, ulertzen da. Ba ez dakit. Ez dakit zeri aplikatuta zaion. Igual rollo ekonomikoa da. Igual irakurren porzentaia da. Asuntua da, egurra eman behartzala. Eta manejatu. Eta behar danean ebaki. Nire harri durareko hausiak aurkitu nun. Txiste bat, erdia katalanez, erdia euskeaz. Ezan koloretan, dezdaka lasio horitik. Komplizidade kultural asko dago. Orduntxe ere katalanen presentzia, Nova Cançorekin eta gauza askorekin, rollo musikal aldetik ere, bazeon presentzia hori hemen. Ez doka mairun eta beste gauzetan. Aldamenean dago txoria txori esaten duen tipoat. Claro, orduan estilo, argazki robota zan bizarduna eta laukidun ez de alkandora bat. Ni behin hola jantzita junizala esaten ziaten, haber, eres un leñador. Urruti, eh? Ez hemen. Bueno. Baina, claro, txoria txori. Inor gutxi jakingo du, oidala egoak ebaki banizkio kantaren titulua. Eta, fijatu inbehartzea, Patrikan atzian tiragomaz badaka. Bueno, bertakoak ere ale biltzegea. Kopiatu egiten genitun eta orduan modan zeuden, ba, fotonobelak. Eta gai osa proposazan, igual politikara. Realizazioa sistema aldetik oso kutrea da. Ze argazkia periodiko batetik hartzen zen itun, eta orduan moare efektoa egitezun, eta dana zerri egin da azaltzezan, eta bueno, zu bokailoa jartzen zen eta baleko bezala pasatzen takitxo. Eta gero, komplizitatea bezala bazeon ere, presentzia erdal mundukoa eta bere aldameneko TVE berdin O edo 0 aukera ezala bakoitzak TVO o TVE berdin 0 odan.
Mutua o erdi mutua. Bueno, gaur egungo ere, bueno, ez dakit nola esan, badaka atzo eta gaur. Gaur hori da 1970ko hamarkadakoa, baina 2019ko ere gaur hori ere bai. Osea, tximista horrek jotze gaitu erdi. Estilo aldaketa. Badago keinu bat, alde batian dagoen hortan, Ilerriko estela bat emateu. Gaiatzan, zeigarren alearena. Zabalduko emain diria. Hauxe. Bertsolaritai eskenia. Eta orduan, oso esku zabalak izan ziren zeruko argian. Horri alde erdila utzi ziaten vertikalian. Nahi dekena intzak. Ta auria gertutik eta enkargu zeina zeon. Ale berez jazan, dana bertsolaritai eskenia. Eta momentu hortan op art deitzezana hola pixkat efekto optikoak eta bilatuz iruditu zitzaidan bertsolariaren irudia txapelakin txapelketak zeudelako ez folklorismoengatik eta marra hoiekin itzalargi, sekuentzia bat bezala osatestula, bersoak egingo balitu bezala. Eta ahoa zabalik. Eta aldamenean dagoena estela formako hori, ale berean, oso modu generosoan, haundi nazaltzen da ere. Manuel Lekuo nahi buruz, bueno, elkarrizketa, berarekin. Nere izena ikustia du Manuel Lekuonakin lotua, bertigo xama, bueno, ez dakiz, ez mateun. Konstante bat garai hartan, bertsolariak eskubilan, ahoa zabalik daka. Beste marrazkian, azaltzea bi bertsolari, eta bilak ahoa zabalik dakate. Nahi zankabana hautsi, jaioko dira berriak. Hartzen du, berso famatua. Batzutan ere, gure marraziek izatea zulua betetzeko. Eitz ez du dekorazio bat, eta esatu da, aizue, eskela honen azpin, ze jarriko dugu, zuri ez du jarriko bat. I horre bazaga, ano pai, jarri jok, eta jartzen. Izugarri guztia zein nahi, irudioi zuri beltzean, eskultorikoa dalako, eta nire ustez, keinu bat dala garai batako eskulturari. Baina honek ere, ahoa zabalik. Eta, klaro, aldamenia langile bat jarriet. Eta hau ulertzen da, aresti ulertzen baldin bada, harri eta gerri jarri diot hemen. Hemen berriz ere ahoa zabalik horrazpin, bertsotan. Eta bestia, mando baten gainean domingo kampaina, bueno, kampainan gaude, bueno, bale, balekua, bigente. Antxon, bigente esaten duzula, gero komentatuko dugu marrazki berriago batekin, baina aho zabalkarenak, bakizuze bigentzia daukan mozalegearekin. Beraz, ez da bakarrekan kampaina. Mostalek hauak itxi itxeskik. Hain zuzen ere ireki nahi du. Bueno, txun, desapillo gazi ez, zerrenda bat. Vale. Berak esan ditu. Lasai. Zerrenda inazio. Intervenitzeko. Ahoarena, ahoa zabalik. Ze nahi du. Karrasi, garai hartan, garai oso nazi jazien da, un karrasi asko, manifak zeuden, ez dakiz zer. Bakoitzak, inkluso umiek, karrasi egitezuten ordun ere, ez gaur bakarrik. Bueno, en fin, dezibilei gutxi jokin, bale. Ahoa zabalik, zeatik, zerbait oiukatzeko konsigna bat, politikoa, kulturala. Ahoa zabalik, irensteko igual.
iristeko beste kulturak, kanpotik ez etorrena, hemen ere inbia, ja hoi, elikatzeko. Ahoa zabalik, oska egiteko, bai, bai, amorrua bat zehon, eta aldameniko ere oska egitezan joan, bai, kosk. Ahoa zabalik, desesperazioan arnaza hartzeko. Itxo aurretik baino, ze ikustezan prensaren panorama, ikustezan hainbeste gauza, triste, gerra ondoko, ahoa zabaldu, arrai batek bezala, bueno, ez dakit, arraiek oxigenoan olartzen dute. Abanikoakin? Bueno. Ahoa zabali kantatzeko bersolari, eta nere susma undiena. Ahoa zabalik, arrausi, asper, asper, gaudelako, seko aspertutak ginelako, divertimentu bat behar genuen, bisiput, bisipuxa fiskat. Epe, markatu. Apaizak esate jo, larraitze zan alduk, klaro, larraitzen ze gertatu zan, larraitze zan neska bat, toki bada, txindokipean, ez dakit, Elisi Arteo Garmendia baiet izateo, bueno, sinistuko jo, orgia bat inumentzan, kristo notza ditzezun, bueno, ez dakit, ez ditut eskimolak ikusigen behar nik, baina, ez dakit, bueno, mito bat izan zan, baina kriston salsa armatuzuna. Pues vale. Horrere elemento kultural bat. Ez doka mairu kantolatuako ez dakizara bakizara. Ta aldamenean, ikusten da, zue jarri izena ego etiketa aldameneko gizonei butakan dagoen horri. Marrazkilaria ezin beste guzti jarri. Kantaria da, tralala, tralara. Lepotik hartuta segi aurre. Kenio kulturala, tragikoa, benetako bersioan, bersio ekonomikoan ere, harri eta gerri. Eta sorpresa, hemeroteka jutezea, eta beira bi orrialde hauek argien. Aurraren sexo arazo bat, masturbatzea, eta enkargatu zaten txiste bat. Eta ze egin, eskuak inin behar nun, klaro. Eta eziketa ala eziketa jartzeu. Arridurarako da, kapitxinoen eskuta eundageo ere seksologia zaidala. Ez dala pekatua zai. Eta esatezu, ostras! Eta ia, impresionantena da aldameneko horri aldea. Titularrak. Emakumea, aldamenean mitoak apurtu egin behar, eta azpin gizonak ipurdia. Gaur egun impublikable izango litzake hau. Behintzat horri alde berian. Hemerotekak olako gauzak ematetu. Hau ikusi nunean, eskerrak eseritan nengoen. Baina, impresionantia da. Eta gio, bakoitzak bere jarduna daka. Zuen, John, itxemisko bat. Nei bakarrekan edutzen zait, edo eskerreko mutik hori izan daiteke zakilixut aurra zela. Protozak ilixut. Eta gainera biztan da, arazoa larrituz joan zitzaiola. Adina norrea joan ala. Martxoa esan? Bai, martxoa. Martxoa bere gainean. Azaroa. Ez aki, galderko ziot. Ez aki, txudurraren batikan edo. Ez, galderko ziot. Eta orduan, ba, bueno. Litekena. Bakarrik, ez da, seksuala, ka eta esekin orduan idazte. Seksuala. Bai, asko ze, karga hondi jagoa zakak. Eta aukera ere emeten ziaten kenio kultural horrek ere, beste ilustrazio mota bat ere egiteko eta da karikaturena.
ona edo txarra, bueno, bestegit. Baina beti toke ironiko bat, txalaparta baino entxufatua do. Kantari Aida Mikel, baino pick-up baten gainean. Kritika Xabier Leteri, disko berria teulako. Zora garria talda, baino, orduan ilustratzailearen lana ere hemen da, ez bakarrik, klaro, a ber, ilustratzaileak ez du nahi eta ez testuak esate jo nahi inbiar. Nota jo bat bezala, testua txarra baldin bada, orduan du forensea itegu, osea, zan giret, ez dakit. Hemen ez du aipatzen, baino, bi gauza daude, hau egin, osea, oso ondo goatzen dikau. Lete atean nahi non, baino garai hartane ateazun otsoak kanta. Otsoak, txano gorritxu, tatal, apune, pan, pan. Eta nik omenaldi bat egin nion, aldizkari izugarrizko edarra eta potentei, Hermano Lobori, eta horko ikurra zintzilik bustanetik helduta dakan hoi, da logotipoa aldizkari harrena. Baina miau esateu. Orduan, diak geniu batzuk referentzialak Leterekiko, baina hemen azaltzeian, ba, diskota ez dakizetak, erreferentik gabe. Orduan, buskatzezu osagai, elemento osagai bat bezala, osagarri, komplementario bezala, ez zerbait ditia ilustrazioan. Karikatura egin leike urte batena. Eta kolaix hori hartu da sei hilabetekoa. Eta beste horrealde batean beste sei hilabetekoa. Albiste guztikin, baina modu kutrean. Orduan, kris, kras, kras. Etzion, ez Photoshop, ez zer. Eta peatu, imediokin peatu zan. Pam, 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 pam. Eta geho, fotolitoak egin, dakitxo. Eta da radiografia izango baliz bezala urte hortakoa. 1977. Eta horko protagonista batzuk azaltzeia, eta bar. Eta parekatzeko aldamenean jarri dut, erretrato bat nire interpretazio batekin Mikel Atxaena. Urtetan, zuzendaria izan dakua, eta, bueno, tokatu zitzean, pues, behakin harremanetan jartzea, eta, bueno. Bi modu ziro diferente, personaje urte batik karikaturat bidez este hurbiltzekoa. Eta derrepentian formato aldatzen da. Txiki, hombre, ez main dire, baino, eta orduan eskaini ziziaten horri aldeke egitea. Eta esan nun, ba horri alde osua egiteko, igual personaje bat pentsatukot. Belmada emateko astero. Eta lehendabizikoa, mozorrozko izan zen, prekonseliari maskaratua. Oraindik autonomia eratua gabe zeon, ez dakizera dakizera. Eta orduan, a ber, superheroi galtzaile batek abarkak behar ditu. Sin lugar a dudas. Abarkak. Berez, ez tali emango burua o ez identifikatzeko, kapa bat, nahi ta ez, saltoak asko zeo beto emateia kapakein. Eta gio jarri nion guante beltzak eta galaxien arteko gerra hoi asmatu aurretik, honek zakan akullu laserra. Galaxietako gerra asmatu aurretik. Eta akullu laser horrekin, hemen problema bat zeon peliorrotaren este basarriakin. Bi aukera zien, edo suntzitu egite zitun gauzak akullu laser horrekin, hauts bihurtu, edo beste zerbait bihurtu, kasuntan txerri bat. Ba. Urrengo orrialdean ikusten da, nire ustez impactante izan zala hemen este nuklear mugimendua eta guzti horrek
eraginez, eta hartu nuen arpegiaren ordez, txilidaren logotipoa, jarri nizkion begi bezala, eta alako kaskezurra. Azpin, simbolizatuz, eta hainbeste hitz egiten irudiak mutu utzi nula bea, zer esan gabe. Galdera bat aurreko irudiarekin, Dantxan. Hor, utzi duzun espazio txuri hori zer da? Utxune metafisiko ote izatiar bat edo utxune ekonomiko bat? Alegia, lan gutxiago egiteko? Alperkeia. Alperkeia. Bai, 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 dudipe, dudipe, dudipe. Gio ematen diogu interpretazio filosofiko, ekonomiko, zestakit, bueno, baina alperkeia da. Preskribatu dago. Ez aiz izetorriko bueno, argiak bai, kontu esken. Hoi esatek utikan. Zein esate joan, bueno, pues, utikan lan gehiago egiteai, bueno, ez da, gara hartan, ba, bueno, egitezan lan, gaur uzaliagoek. Bueno. Konforme? Bai. Vale, bueno. Bigarren personaje bat, orma espreiko. Geunden, gaindosia izugarrizkoa zen, hainbeste sigla, hainbeste pintada, baeta guztiek zazkaten hiru lau kapa, txas, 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 pintatuak. Eta orduan, pentsatu ba, bueno, horren merezi du, kalian ikusita dagoa, pixka paperea amatea, eta personaje bat, Orma Espraiko, bere izenak esan duen bezala, orduan, atxe gutxitan jartezan, eta kriston ez tabaidak izan zituen, baina, bueno, nahi oso politia irutizera. Gaina, Orma, ba, bueno, nola jela ere badan, edo, ez dakit, bueno, ala esatezuten mitzat. Hau da azala, baina ez dago osorik kontrazalakin batea, hau da, benetan. Eta hau zan garaia. Klabe batzuk jakin behar dira, garaiek. Garaile eta logotipo bat azaltzen da. Pues, Centro Democrático y Social, Unión de Centro Democrático, ez da gizartzen. Claro, geho gai bihurtzen da, eta informazio ere behar da, amnistia simboloa txilidak indakoa. Pintada baten bidez. Edo bestian, azaltzen da, gora PNV eta oposizio hitza esate jo bestiak, eta orduan jartzen da, gora PNN. Klaro, jakitia zertzian PNNak, zenbat urte pasazit justen burrukan, ez numerario zian profesoreak. Irakasteko eskubide irabazi nahian. Huelgak eta mobidak eta izugarrizko egizan zian. Eta hemen ere oposiziorik ez. Batian zan oposizio politikoa. Eta hemen hauek ez dituztela oposizioak egin nahi. Ze eskubidea zakatela eskolak emateko oposizioik gabe. Reivindikazio oso oso zabala izan zen. Baina klabe horiek ulertu behar dira, pues. Eta derrepentian esate, bueno, ja nazkatuta, no? Urte batzu pasaia, eta izan ere, epigrafe horren azpin, derrepentian, ja komikian abiatu gehan ez, honeken ja komikia, pues erabat, lotxagabea saltzen da. Ez dago personajerik, gai batzuk daude. Eta gustatu zait beti genero zaldatzea. Batian ikusten da dana zuri beltzez. Igual ulertzeko zaila dana, baina gozamen grafiko bat dana denetzat egiten dunarentzat. Masa beltzekin. Eta geho gaina, bueno, ipurria biztan, klaro, gehatzen da horrekin, impresio kalidadek aizkarra. Ze, beltza, beltza behar du izan. Eta hemen beltzetik daka, bo eguneko laro gehiago, ditzen baldin ma. En fin, txiperoi pixkat falta. Beste aldian, ikusten da ere, komiki kontua, fenomeno soziologiko bat izan zen Yellow Submarine Beatlesena. Eta orduan John Lennon eta bere antiaju bidizko. Eta bere kanta famatua jartzen dut bukaeran, Let it Beatles. Pues, inglesez, eta, ozatik ez. 10 minutu jartzeu, ozta, goien, bueno, ez da egiten. Baina, da, urbilketa modukoa John Lennon gana,
bere. Ni musika zale izan, ez, bueno, ta, bueno, pues, ez da gaderra maioik. Bueno. Eta frantzitik etortezan, ba, Moebius bat, eta kopiatzen zenion, baina lotzabe. Eta orduan, lineakin, leno masabeltzekin egiten zena, divertitzeko bain lineakin egiten zu. Eta marra txikiz egiten duzu, eta da Moebiusen estilo, bueno, pues, totala. Eta bestian dator, ba, bueno, korrika, eta, bueno, kolaboratzaile argiaren kolaboratzaile bat, eta, bueno, beti bezala behan du, jo, korrika, osea, ez da gino bezala. Hemen sartzen zarela komikiaren terrenoan, ja, nahiko nuke esan ilusio egiten didala ikustea, nez eta belaunaldi ezberen jatakoak izan nola baditugune referentzia batzuk, seguro? Berbera direnak. No? Moebius. Bueno. Aurrekoak, eman lezake Frank Millerren Sin City, baina esango nuke berak baina lehenago marraztu zenuela. Beraz? Bai, bueno. Ez dakit, eh? Inbiri, garra, matezia, nahi? Sin City, bueno, fin. Vale. Horixe. Vale, bai. Nero ustez, esponjak moukoa gineala gu, esan egite, toki guztitatik eta frantzitik eta eltzezian komikiak eta hizkuntza horiena beratza izan da. Gaina, pobren pelikulak dia, osea, paper bat eta, bueno, gaur bertana, labetik atera berrikuak, eh? Lana hau izan, original bat da hau. Paper kuxe pusketa bat, tintatxina, eta pelikula ina do. Egin merkeena. Tau, uste dala, este, otsailaren 23a ikusi nuenean hemen. Bai, bai, zalditariaren 7a eta dana saltzeia dan tantek tankeakin da. Us. Baino, realizazioa superkutrea da, ze, tanke hau do, periodiko batetik hartua, errebiste batetik, eta peatua. Eta pelikula kola segitezian, txoixo bezala. Papera hartu, eta barruan betekin ja, osea, esan nahi dut, suerti izan degula, hain pelikula merkeak, bueno, merkeak, kalitatezkoak, eiteko. Hemen era hau azabaliek. Baina kasu honetan badu zentzua, ze Euskal Prentsa errebintzik atzeko zan. Aitasuna eta azteruko argia. Beste hibridoak batzuk azalduzian, bueno, nahi eta zinean, edo komeni etzin, eta pues, elebitunak izango zianak euskerari emanez, ez da gizte bakizte, baino, euskera utxean, ba, hauek zian, este. Eta orduan, ba, gu gara Euskal Prentsa reivindikazioak. Ateazten. Eta bestian, zeruko argiaren, nik asko maten un este kartel bat. Berez, nik irakurketa a posteriori, eske, klaro, nahi buru barruan buzeatzea oso zaila da, bueno, pues, beraren zate, kanpotik asko zerrexo, baina, bueno. Eta da, eskultura moduko homenaje bat, ez dakit, forma organiko zosatuko txori bat, bezala ikusten nik. Egan hasi nahian, baina, odolakin. Eta hau egurrea ematea edo mendiburu baten estiloa kopiatuz edo ez dakit forma organiko horiek modu planoan erabiliz pues hau sortu nuen este bueno txorien metafora oso presentazioa da bueno pues hoxe zan zait bueno hoxe. Atzeko partiaen, Koldo Izagirrek eurra eman zion honi. Bueno, honi buruz idatzi zuen, esan nahi dut. Vale. Bueno. Data jartzen du, 1976ko abenduaren 5a. Harria bigarrenak, mindegiak eta harria hirugarrenak
ordezkatu gintuzten Australia, Amerikako Estatu Batuak eta Kanadaren aurka aizkoran. Eta alde handiz utzi genuen atzean anglofonoen triunbiratura. Estatu Batuarrek gainera, bertan bera utzi zuten lana, amaitu ezinek. Punto. Aldeko puntua. Euskalduno txapeldun, aizkoran ere, garaile izatea, baitzen gure patua. Aurreko igandean, jokatu zen aizkora txapelketa honetan, oinarrito bidezen, nire izena jartzeu, portada egiteko. Enborra aizkora, laster ospatzeko zen Espainiako erresumaren konstituzioari agurra, adios edo ezikusia egiteko erreferendumak jarritako puntua zen botokutxa. Horrela esan da erreza dirudi ideiatik iruditakoak. Enborraztutik dago, ordea, Lluís Llaquén Lestaca, baino zatia zirmoago. Eta haren gainean botokutxa. Aizkoradunak bestalde ez dirudi aizkolaria, izan liteke gau eskolako irakaslea, metalgintzako sindikalista edo aldian behingo kolaboratzailea zeruko argian. Euskaldun korriente kontziente bat. Osagarriak bere gizara antolatu ditu artistak, horrek ematen dio kategori, bueno, fin. Ikusiko dek nola-nola laster eroriko dan. Antxon, galdera bat, ze puntuteraino permititzen diozu zure buruari, marrazki bat egiten duzunean, irakurleaz parre egitea iskutuka, pixko bat? Ze azalorrek irakurketa asko ditu. A ber, hor galdera bikoitza dekoi. Lehen da bizi, angustia existenzial bat dek sentitzen duana, baot edu irakurleik. Gu prentzan nahi geanok mundu grafikoan oso pozik atxodek irakurlea gure lana begibistan 10 segundoz izate baldin behu. Hoi triunfo izugarrizkoaek. Eta bazeki jau, hobe badakik nipaino beto gaztia baiz eta horri alde ahundi batian irudi bat azaltzen baldin bada begiak lehendabizi ara jute jala. Zenba segundo ez dakit. Itza baldin badaude, gaur egun bi esaldi segidan, baino zei ez izaten, azel lanak, ez, baino esan nahi dut. Nik lana disfrutatzeko egit, albada, eta bestela jubilatun guen nik, erratik hartuko nik egin mediatamente, ez baldin badet, 10 segundoiek gutxienez dizibertitzen, papera zurila ikustetenean da, sortze lan hoi, pixkat, oso estimulantea da. Eta askotan asko kostatzek lehendabiziko marraitea. Eta enfin, baina ikesan dagoe buruz, bestaldien dagoena, nola ez deten ikusten, eta oso feedback gutxi dago daukagun guk, berein informazio zaigu heltzen. Orduan, isiltasunen aurrean, sentitzeana pake santua, seitzeko estimulua, ez ditek zaunka egin, orduan boan atxeka engaizki, eta ez diaz aipatuko alde ekonomikoa. Aurre ere isiltasuna erotek eta. Kito? Bueno. Ilustrazioa. Hoi da azkenen urtetan landu eten gauza gehiena. Ilustrazioa, bueno, ez da git, honeko beto esango luke. Ilustrazioan figura fundamentala izan zen. Kant jauna. Zeatik, hil dago, baino, bota zitun hiru galdera klabeak.
zer egin dezaket? Zer egin behar dut? Ze espero dut? Zuri heltze zaizu folio bat, testu batekin. Ilustrazio egintzak, Mr. Kant. Beak bezala, nere burua setiun. Honekin, zein dezaket? Irakurri, pam, pam, pam. Geo, firma baizpa behiratu. Zabertzainen adan. Zer egin behar dut, bigarren galdera. Bueno, ba bi aukera zazkau. Hain txarra dek. Oio, ez nio, batea dos. Egingo etela forensearena. Gorpua despiezatu, osea, esan nahi dut, eta bueno. Edo notarioarena, ez du merezi esfuerzo txiki bat sortzailea egitea ere. Ta orduan, tautologo bihurtu. Biak A esateula, ik amarraztu. Ta ez da pentsatu ere B posibilitatea, nio C edo D oitan, ez. Beste batzutan, hain estimulantea da, esatezula alfabeto osoa dakabat, honi erantzuteko. Eta orduan, kolabo, ratzaile, bihurtzen zea. Asmo txiki batekin, osatu nahian bere lana, edo beste alder batetik. Leheno, jarritat adibidea, leteren asuntoakin, ez da? Ilustrazioa, ez egotan bat, hitzez hitz, testuan zetorrenakin. Baina zuk ematen diozu buelta pixka bat, eta osatu egiten duzu, konplize bihurtzen zea. Eta hori da konplizidadea, eta hori da disfrute gehien ematen duna. Testo ehar batek, eta leio batzuk ibirik eta usten dituzu zuk ere hor konplize bihurtzeko. Eta ordun batzutan ez irakurrei, idazten duna agarra jotzeko ere. Bueno, modu fin batian, ez beti modu gogorrian, baizik eta osea, respetu zeo. Eta nire ustez, bigarren galdera hoi, zer egin behar dut egokitu behar zehala, pues, produktuei, nun azaltzen dan, zeinek idatzi duen, destinatario zein dan. Eta askotan ere hemen, azaltzen da, oso gutxi itzeten dan kontzeptu bat. Eta da, zensura grafikoa. Ez daki zeinek enkargatu eta ilustrazio bat artikulu ontako eta hoi idatzi du. Eta kriston gogua denik zerbait abstraktua pintatzeko. Baina, hau prentsan azaldu behar da, jendeak ulertuko aldu, mantxa horiek gora eta bera ez dakizzer. Niretzat, eta ordu nera akizzeztu, pues, ez. Ez dut egin, oi. Gaia maitasuna da. Desanimatzen juten zea, eta azkenian egiten zu arbola, bilotza eta fletxa bat. Eta esatezu, zuri hau emate izut aukera, zuk ze arbol klase nahi dezun jartzeko. Pagua, aritza, edo agina. Baina nik fletxa eta bilotza, osea, ez dakit nola esan. Eta orduan, olako gauza gertatzea askotan, ere. Eta zensura bildurra dugu, askotan destinatario zehun eta zein dan, oso atrebitua izango dekau. Oso abstraktua ilustrazio hau. Eta hamarretik behin esaten du, jo nahi txakurren salara, nahi deten egin goit. Eta orduan egiten da, gustoa gehatzeko, modu grafikoan edo pixkatere, asmatzeko eta aurreatzeko, ez, este asuntu hortan. Teknika desberdinak erabiltzen ditugu. Claro, formato berriak inero ordenagailua etorri da. Baina neri eskatzen zitzaizkidan ez zuri beltzean egiteko ilustrazioak. Eta dia teknikoa polivalente batzuk, edo pluriteknikoak, edo ez dakite mistoak deitzen dana bezala hor. Esposiziotan da, teknika mista, osea, jartzen da. Vale. Arrata emia, osea, misto, osea, vale. Eta orduan egite dituzu, zure probat, batzu linean, beste batzu mantxakein, ordenagailuak asko, kriston tresna eharra da,
buruz eta neurriz erabiliezke. Mira, hortxe bizikletan Josera Garzia. Bueno, beria zen artikulu bat, esan, bueno, naiz eta sarretu azaldo berko aiz. Osa, eta kitxo, kapritxo bat izan zen. Eta ni ziklismo salia naiz, eta orduan aukera gutxi izatet bizikleta gateatzeko hor, eta, bueno, hasi gateatzeko. Osa, bueno. Hau atrebentzia bat izan zen. Nahiko toka abstraktua, lehendabiziko ikuspegi olatata identifikatzen, klaro, ezke marraziak ere irakurritxe, ja. Toma, tatu enteratu gabe. Jakina, klaro, claro. Batzu konzeptua oso zaila dira. Aurduna tornilua dakala eta burua jabe inglesa, ba, auskaloz esatezun artikuluak, baina ni oso guztua behatu nintzen. Bai, eta orduan batzutan mate joztu komplemento ironiko bat, edo segun eta tonua asmatzea artikuluarena fundamentala da. Ez indezu traizioek erin tonuari. Gaia serio izan lehike, baina tonua baldin bada harina, eta, bueno, konplize bihurtzezea, eta gitxo. Gai batzuk ez, bueno, batzutan dramatiko edia, eta orduan pixkatere zu dramatiko jartzezea. Keinoa egiten duzu serioagoa batzutan. Alde bateko hontan ere, ikusten da, lehendabiziko mareantea dala, baina, bueno, hemen ere disfrutatzen zut esatezu, bueno, mantxakin ere jokatu lehike eta. Eta derrepentean etortzea, bai, Joserra Garziak, barkatu Joserra, baina derrepentean Bob Dylani buruz eta ze eskapatoria duzu hor. Ate bat pintatu, eta zeruko atia dela, eta zu kaix, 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 aizia lan, deika. Ba, Bob Dylan ateakot. Eta ez dakizteatik kuadro horiek, eta zerbait esango zun. Eta oso guztua gehiatu nintzen. Oso, bildurra hundiz egin honen, aber nola atakatu Bob Dylan. Bueno, antzik etzakak gehiagi, bueno, izangoik. Bale. Eta bestian, hau behin nula guztua. Thatcher, Thatcher, bere hile horiek inda medusa, sugeaz bete eta hilea, gorgona hori, ze beiratu eta harri bihurtze zintzun. Ostras, zeintzun behak ferrokarrilakin, mehatzariekin, Inglaterrako, klaro, laguntxoa, Ronald Reagan antxe, putzuaren bestaldi antxe zakan, eta ze guztua, hoi bai laxoa jarri nion. Satisfazio txikik dira, mendeku tontuak. Baina, bueno, fikzioa, nik badaka fikzioterapeuta bat, eta asko laguntzait. Karikatura batzutan egilea egite jot, eta hor, Angel Erro, ogian, etzan da, ekliberiok egiten, ez dakitzer esango zuen, eta ala pintatu non. Bestia ez dut esango zein dan, baina karikatura da. Personaje ezaguna da, bere garaian modan jarri zan, bere albistea, eta nola egin lehike karikatura bat, pues, bai, zensura salbat, ez, makulua eta dan argito, en fin. Errespetua zer den, Lasarte bertsolariakin izan atrebitxo. Eta Joyceekin, bai. Bueno, Joyce Pelma, undi, jo, Ulises, zeinek irakurri du lau aldiz Ulises hemen. Baina, Lasartek, arpegi horrekin, ez dakit, argazki jatea behar diat. Errespetuz eta baita ere, ezin dalako, boestrakin nola esan. Eta ez dakit zeharra jo, ez da txihuan, ez da bat bi iru errepikatzen da hemen triangelu forma eman nion, irukia, ez dakit zertzen gaia, baina oso guztua gehiatu nizala bai. Eta Joycekin ere bai. Alako, ziro teknika diferentea erabiliz. Plumila fin batekin eginez,
esku eskribuz este jositako alako keino eta begi batean berdin, bestian desberdin, bai, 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 bueno, pues, vale. Zau, ja, beranduago, eskatu zaigu, egitia, ja, koloretan eta beste formatu horizontalean. Ni oso eroso sentitzen izan formatu vertikalean, eta derrepentien diseño aldatzea jo, eta esateigute, ba ez, guain etzan da. Ui, ba egokitze prozesua izatea. Eta hortan nahi, ge? Eskaini tarkiak, zahardoteiko kartelak, bere garaian sasoia txotx garaia danian, eta orduntxe zahardoteik eta azaltzezian, eta eskaini ziaten este egitea alako posterrantzeko bat. Nire joera izan da, umorea sartzea askotan, ze zahardo txotx giroan ere ustez badakala umore girotik. Bazakan berez berso kantutik, lagun artetik, ezagunekin ere, ondo pasatea, ez ezagunekin ere bai, eta bertan lagunak egin dituzu, bueno lagunak, eta nola esan. Be kontura trago bat atentzio gaineko, osea esan, bueno, ez da. Eta, orduan, zinea ere joten nun, ironia horrekin, eta txotxe inez tartan jarri nun. Bueno, hau, zati bada, berez posterrosua hoxe da. Oianaren erdin, jende kuadrila juteala, deskubrimentu bat, eundalako oian erdin, barrika bat, txotxe iteko, eta gaina, liana batekin, jup, ola inez, tarzanek irikitzeuna. Txotxe, ez da ginole esango zune, bek, eta irikitzeu. Marabila, osea, iruitzeu, pasan, kriston lan hartu, baino, daka, estilo poperoa daka, belar guztioi da, estilo submarino orillarena, ola, pixka, ba, eta beste aldien, alako monstruosidadea bihurtu zen momentu batien txos kontua, esan hon, honea kinkonek arre behar dit. Eta benetan, da, bueno, bueno, pas kinkon. Tan neska, bai, dantzatzen. Bueno, bestian arraunian, baino, basuakin, arraunakin inbiarrean, hoi genial iruditzen, hartu, trago, hartu, trago. Osea, bo, aurrea juteko, earki. Eta besti izan zen oso guztu hau zinauena, eta berso bat jarri nion, ze bakarrik utzi eta bersoi gabe, igual etzen mundun ulertuko zuenik. Eta nire ustez, klaro, segun eta klientea nolakoa dan, umore gutxi. Eta askotan ere zailtasuna baditugu gure klientekin. Batez ere berura negozioa, bere oso seri joartzen dutenak, eta ondo seri joartzea, baino ez dakit baten bati iruditzean berai buruz parre zaigeala, eta geroa zaigea, eta personalizatzen ez geala ahi, baino batek alusioi sentitzen mali madu edo, personalizatu edo bere burua ikusten mali madu gur, ondori joa da oso insegurua dela, baina, bueno. Tente jarri danak mesedez. Zenbat txiste egin ditu zeruko argien, monstruo honek. Monstruo dizte jo Tolosarra delako. Ze, Kikamonarrizek nire ustez, kriston ekarpen hain du, esateko eran, elkarrizketan bidez, txisteak elkarrizketa dia. Eta askotan eman ditugu itzaldi pila bat, asiskurmenetak, beak eta irurok, errizerri jun izan geha, ondo pasatzen itzaldiek ematen, zazpiak Batman kolektiboa egiten engenun, eta orduan, bere omenez, txistetako bat. Ez bultza. Tolosarra, nolez ba, psikoloaren gana joan da zeharo aztoratuta. Ara, gauero gauera omez bera egiten dut, eguna joan eta eguna etorri,
burua amaikalekutan izan ohi dut, baina begiak isterekin batera, amets bakarra sortze zait. Eta zein da amets donzu hori? Ni ate handi baten parean nago. Ez dakit zer dagoen beste aldean, baina sartu inai dut. Orduan bultza kasten naiz, baina ezin. Bultza ezin du zabaldu. Atea bultza eta bultza eta bultza eta atea beti itxita, eta horrela izerdi patxetan esnatzen naizen arte. Bueno, eta ate horretan baze jartze du. Txartel txiki bat, tira. Bigarren bat. Churchillen ateraldiak. Winston Churchill ez zegoen bat ere gustura armadako ofizial batzuen portaerarekin. Behin, afari batera gomiratu zituen eta afaltzen ari zela, honako txiste hau kontatu omen zuen. Ura bai inozoa, ofizialua, pentsa zein inozoa zen, beste ofizialak ohartu ere etzilea egin. Garaiko kronistek dioten ez handik aurrera, ez omen zen barre hotz handirik entzun afarian. Ez dakit oso zaila dan txistea. Baina gaur egun gertatzen da, militarren mutikan poan ere. Bueno, albo kalteak. Batalla guztitan eoteia. Bueno, zalantzan egon naiz hau titulatzea albo mesedeak. Baina lotza gabe albo kalteak, esatetxot. Izaki bat azaldu zen, Jakobianoa bea, bueno, Jakobita. Bueno, bi sekta daude hor burrokan eta behin artean da, bueno, vale, Jakob. Eta, derrepentian, eskaini zigun marrazkilarioi, beraren, bere konpainian, argiaren itzalpean lan egitea. Publikatzeko, ba, gure lanak, gure ilustrazioak, eta orduan, pues, ni ondo moldatzen ez, oso ondo moldatzen ez berarekin. Eta ondo pasatzat. Erruz dizurtatzat. Eta derrepentian argazio egin ziduten. Bilera batian anginala bilok eta talda. Orduan, ba, ni saiatzen naiz beti ere pues, be kontra jo izaten. Beak hau esateola eta ba, ni pixka kontra. Eta orduan bere debate famosua izan zen, puf, a ber, komposta edo luarra esan behar zaion da, bueno. Nik esan jan argi eta garbi, hortxe ateako itezte kantari, albirtsinio bat, eta, bueno, doinua kantarena ezinbesteko batek ibarratza kontutan da, baratze bat daukazuretzat, edo, bueno, holako kantaren. Eta, klaro, zer dian gauzak, eh? Galegoz lua ilargila da. Eta luarra bere distira. Eta desapilo botan nion. Eta zeatik dago Galizian Kompostela. Aldatu jok irilai, atrebitua, eh? Aldatu jok izena, luarra. Esa jok, bai, luarraren bidia itea giestik. Ai, usai garra emangok, bale. Bueno. Liburu zora harri bat, bueno, parte hartu genuen, ez da gizema marrazkilarik, proiektu beak antolatuztun, argiaren behinkazioa egin, eta argiaren este, itzalpien, eta zan este, altzaporru, orduan komikilari desberdinak, eta klaro, personaje bat landu nunik eta ordon Jakobaren etzaile nagusienetako zain izan leike horre Satorra. Eta ordon gaina emakumea jarri nun, Satorne. Satorne eta bere taldea intzun investigatzeko behek oso posibizizian lurrazpin, baina goien moida, undila zehon.
Jakobian eraikina zion gainean. Esperimentu egitezian, ez dakizer, da ordon investigatzea jutegia eta abentura hori kontatzen du, ez. Eta ordon satorrak, pues, bakarri bizie, eta hain egoera, eta halako dardarizoak eta zeuden, danak elkarrekin bizitzea kondenatuak izan ziala. Eta, bueno, desesperant, bueno, fin, vale. Hor ere, altzaporrun bertan, beste gai batzuk, eta esperimentatzeko ere erabili nituen. Ba, nightclub bateko giroa antzeko kolorin kolore pila batekin, eta gio, ba, bueno, klasiko bat, oesteko pelikuletakoa, ba, bueno, indio batzuk, Jakobak esan dako aiburuz eskeizketan. Zuri beltzean, oso dramatiko bezala, eta bestian, ba, kolorin kolore. Eta geho, agendak ateatzen hasi zen, eta orduan, ba, eskaini zian, egin galdillo agendaena. Agendaena, bai motel da esplikatu proiektua, eta esan, bueno, nik ideik etzakat batzei buruz, eta desapeia hundi nao izan zen. Ez jakintasuna bultzata, berarekin lan egitea eta ikastea, eta beha izan denen unibertsitate, eta ez de txikarra askoekin, eh? Osea, que... Eta olako orrialdetan eta, bueno, sasoiko kontuk eta aztertuz, eta pila bat ikastezu, emateu beha ere guztua dola, distantziak mantentzen txugu, nire ustez, bueno, harreman ona izateko egurre matia importantia dela. Eta ala segiten deguk, marrazkiak idatzi. Txalo bero bat. Bueno, nire ibilbidea Antxonena baina askoz laburragoa da, beraz Antxon nahi duzun guztia moztu nazazu, seguro zure hitzak nereak baina askoz ez grazia gehi izango dutela. Nere jarilua. Hau da argiarentzako egin nuen lehenengo marrazkia, eta naiz eta lehendabiziko azala 2015an egin nuen, uste dut marrazki hau 2012 bukaerakoa dela, argiak ateratzen do urtero horrelako urtekari bat, eta lehendabiziko marrazkiak urtekari horrentzako eskatu zizkidaten. Kasu honetan artikulu bat ilustratzeko zen, eta artikuluaren gaia zen euskara interneten. Ze garrantzitsua zen euskarak presentzia garrantzitsua bat edukitzea interneten, inguruko hizkuntza handiagoen artean etzedin txikia geratu, etzedin zarkitua geratu, horregatikan ba, metafora bisual horiek, ez da. Ni komiki gintzatikan ator, nire marrazteko lehendabiziko saio guztiak komikiak egiten izan ziren, eta horregatikan, suposatzen dut horregatikan dela, batez ere nire lehenengo marrazki hauetan esango nuke asko somatzen dela marrazki usai, bueno, komiki usaia marrazkian. Hala ere garbi neukan helburua argierako marrazkiak egiten hasi nintzenean, lortu nahi nuena marrazki bakoitzarekin zen argazki bidez egin ezintzen hori irudikatu, alegia nik egiten nuen marrazkia ezin argazki batean bihurtzea. Bueno, ez dakit noiztik, nik esan nuke azkenengo markadan marrazketak izan du horrelako gorakada, ez dakit motel bat, baina konstante bat, disiplina bezala, popularidadean, eta hau nire teoria da, norbaitek kontrako uste balen badu, mesedez esan beza. Nire ustez da digitalizazioak eraginda, teknologia digitalaren etorrerarekin, argazkilaritza zeratu egin
demokratizatu egin zen. Beraz, tamales, eta mentza duten argazkilarien gati sentitzen dut, baina pixko bat, argazkia medio bezala nik esango nuke importantzia galdu zuela edo ba hori, oikoa bihurtu zen, ez da, orduan, era berean, nik esango nuke medioek bilatu zutela marrazkian irudiaren berezitasuna, edo irudiari garrantzia emateko modu bat marrazkian topatu zutela. Baliteke gauza guztia bezala bola da hau Euskal Herriera beranduago iristea, baina nik esango nuke ni bola da horretan sartu nintzela argiara, eta ez dut uste kasualidadea denikan sortu, ez dakit niretzako sortu, baina kasualidadez larrun argi aldizkariak ateratzen duen hilabetekariaren azala erabaki zuten marrazki batekin ilustratzea beti, eta hor sartu ninduten ni, beraz, txoko bat egin zidaten, ez dakit espreskineri, baina bai marrazkiari beste txoko bat asmatu zioten, ezta? Digitalizazioaren kontu guzti honekin, egia da baita ere marrazkiak hartu dituela horlako tik batzuk, orain sarri marrazkiak ordenagailuz bukatzen ditugu. Hontaz ere hitz egiten egon ginen Antxon eta biok, batzutan hainbeste pantailan artean egon ondoren nahiko gozagarria dela berriro voltatzea paperera eta arkatzera eta gauza guzti hauetara. Nahiko nukena baina gutxiago, eta askotan ere buruaren kontra. Zuzenian hitzei ze ordenagailun. Zuzenian hartzei ze hasteiz ordenagailun. Zerotik. Azken boladan, gero eta gehiago, denbora aurreztearen aitzakian. Baina adibidez, hau erdia arkatza da, eta beste erdia eskuz egindako marrak dira, baina kolorea ordenagailu zeman da dago. Honek sortzen ditu, disiplina berri guztietan bezala, marrazketa digitalean ere sortu dira, egiteko modu batzuk agian pixka bat klitxe bihurtu direnak, ez da? Marrazketa digitalean denok jotzen dugu badibidez kolore mota batera, pantailan oso polita gelditzen diren koloreak, baina gero agian paperan jartzerakoan itzaldu egiten direnak eta zaukatenak indarbera. Zuri horrekin zerbait gertatzen zaizu, ez da? Kolorearen atrebimentuarekin, Antxon. Ez zain gazu galdetu gautzailun guztien arrazoi gorde. Asuntua da, oso simplea. Iri ere gertatu dozait. Egiten dek soportea papera danien, publikatzen dek imprentan bidez. Gio derrepentio sarien jartzitek. Batek esatetziak egin. Ze atrebitua zean zure kolorekin. Non ikusi epa. Internet ez. Klaro. Hau fosforitoak azaltzea. Zeatik, diseño egin adolako paperen gainean egiteko. Eta, sistema batetik beste aldatzen zean nien, itxura aldaketa totala geltatzen da, eta berde hori, berde fosforitoa, ezin deztu negoziatuta, hiri gertatzen zaik hori, egin zarean jartzek. Ez hor, koloreak erabat naztu egiten dira, eta ez da hain atregitua garela, askotan da akatsua dela besti gabe. Ez egit, nik ja interneta ez da azaldure, eta bestela nik eloik ingo. Bueno, hemen jarri dizuet, pixka bat lagin bat, hauek ez dira nire marrazkiak, hau dira, denbora pasarekan politena da, interneten sartu eta beste marrazkilarien lanetatikan saltoka joan, eta horrelako biltzelan bat egin, nik badukat ordenagailuan karpetatxo bat, inspirazio izena duena, eta hor dauzkat, jigak eta jigak, besteen marrazkiz beteta, hain erreza da besteen marrazkiak lapurtzea interneten, ze ja ez dakit marrazki bakoitza ze gilerena den, baina ikusi ditzazkezute denetan kolore turkesa oso biziak eta kolore arroxa horiek, nire marrazkietan ere segurazki sarri ikusiko dituzutenak, biztan da ez ditu dela nik asmatu edo nik aurkitu kolore horiek. Ikusten? Hor turkesa eta hor arroxa, aurreko marrazkietatikan zuzenean hartuta. Hasieran esan dizuet, komiki gintzatikan ator eta lehendabiziko kolpean ateratzen zitzaizkidan argiarentzako marrazkiak oso komiki itxurakoak ziren. Orduan
horreri kontra egiten saiatu nintzen, eta hasi nintzen marrazkiak errealistagoak egiten, kolore amateko ere horrelako komplikazio handiagoetan sartzen eta horrela. Bai, hala ere, bueno, baita ere gertatzen dago zabat, argiarentzako marrazten hasi nintzenean entusiasmo handiarekin hartzen nituen lanak. Proposatzen zizkidaten gaiak oso garrantzitsuak ziren. Normaleanik beste publikazio batzutan ibilita, nahiko gai xaloak izaten ziren, baina argiak beti lantzen ditu, pues, adibidez, marrazkiak izan zen larrun batentzako azala, eta titulua zen euskalgintza zahar berritu ala hil, ezta? Eta orduan, niri atea zitzaizkidan euskalgintzaren inspirazio guztiak eta zahar berritzearen hori horrelako azal aldaketa batekin irudikatu nahi izan nuen, eta alde batetik jarri nituen Txillardegi eta bestetik Lore Agirre, bi generazioen ezaki zer. Gero baita ere sartzen da beti argiatik asko insistitzen didate gai askok transmititu behar dutela kolektibotasuna, jende askoren lana izan dela euskalgintza. Eta orduan hasieran zirriborroak egiten ikusten duzue, lehendabiziko ideia zen azal berritzearen hori, ezta? Gero erabaki nuen pertsonaia ezagun bat sartzea, eta hor sartu nuen Txillardegi. Eta kolektibotasun aipatzen zidaten ez, ikusten duzute kolektibotasun hori adierazteko saiakera ezberdinak egin nituela. Pues, atzean jende pila bat, gero baita ere probatu nuen azalaren aldatze hori esku askoren artean egiten zen egin den lan bat zela. Azkenean, maitza honetara iritsi ginen, diot, ze kazetariarekin berarekin elkarlan konstante batean egindako zirriborro bada, horlako pilota partidua duzela, zu neri nik zuri. Eta aprobetsatu nuen aukera, kolektibotasun hori jende asko sartzea marrazkian, baina era berean, eta zuk diozun formatu horizontala nere alde erabiliz, nahi izan nuen sartu, komiki gintzatik handatorren gauza bat, dela sekuentzia, ez da? Marrazki hau irakurri daiteke ezkerretik eskuinera, liburu bat balitze zala, eta ikusten da pixko bat, nola azala kentzearen edo maskara kentzearen gestoa iru partetan, ez da? Bai. Kontu bat. Etortzen zaikenean jendia gai bat proposatzea. Berarekin, oza, noaino, oza, stop, noiz esatek. Eta nahikoa dugu. Entregatzeko egun bakarra falta denean. Kao, ze, nahi etorretzen da, baino gehiago, liburuen azalarei eta intzatu hau. Eskema bat eta marrazki jagin. Bale, enterradora eskatu. Beste lanak ez du. Baina, ire kasuan, esan dek, oso positiboa da niretzat elkarrizketa bat idazlea eta ilustratzaileen aldean, ez? Bat ez ere, ni behintzat oso politia iruditzaileak bea ulertzeko ere bere mundua pixkatez. Baina, zenbat baso erdi hartu behar ditugu. Pare bat. Pake santu. Eta bea ere kontuatu da ila ipakien utzi behuela. Eta geho, diskutituko nik ekasko, multzo hoien asuntoaz, ze beti personak ditu multzoa, eta sekula santan ez de tentazioa izan, baso bat egin goit. Pila zeude, joar bolak. Bueno, hor dago triki, mailua, baita ere da, taldean nola irudikatu jende pila bat marraztu gabe. Oi, ez, orain txikusiko ditugu adibide gehiago, baina esaten duzuna elkarlana, gero, nik larrunen azala egiten dut hilabetero, eta hilabetero tratatu behar izaten dut kazetari ezberdin batekin. Kazetari bakoitza pertsona bada eta mundu bada, eta orduan batzuk esaten didate,
nahi duzuna. Beste batzuk etortzen zaizkit ja ideia batekin, eta orduan izaten da ideia horri zuko ateatzea, baina gauza guzitan bezala lanerako parte naire egoki jarrapatzea izaten da, ez da gauza erresena izaten, eta batzutan hobeto ateratzen da eta bestetan okerrago, baina pixka bat norbere buruarekin izan behar da indulgentea, eta esan, bueno, hilabetero egiten duan marrazki bada, ezin da hilabetero izan obra maestra bat batzutan ateako da bihotza zeakin, gezilakin. Bai, eske nei gai abstraktuak izugarriz, bueno, asko sufritzen. Bai, orduan aukeratu behar ditu katalogoan, ba, gai astraptua, hau beste marrazki bat, gaia zen mainstream musika, alegia musika orokorrena edo gehien entzuten dena, nola jaten duen lekuko musika, musika lokala esan dezagun, ostras, pues, pixka bat nire astraditu nuen eta jarri nuen alde batetekan Miley Cyrus, dela ja, marrazki egin nuenean topean zebilen kantari famatuena, baina txistu batekin dela gure lokala. Orduan, nahiko marrazki astratua da, baina hor dago gaia. Oseak ez zen publikazio porno bat? Ez, publikazioa zen, musika publikazioa zen. Rolling Stoneen portada. nola datu diren garaiak. Pixka bat, komiki estilo horretatik aldendu nahian, egin dituen esperimentuak argazkin gainan marrazkiak eginez, ez da? Hemen ikusten duzute argazki bat hartu nuela, eta horretan oinarrituta, ba, marrak egin dituen aldaketatxo batzukin, eta gero egia da, koloreak burua ustea handiak eman izan dizkit, eta saiakera desente egin izan ditu dela. Hemen ikusten dituzuten kolore horiek dira, seguruenik pantailan oso polita alditzen direnak, baina gero imprimituta desente galtzen dutenak. Argazkiekin jolasten kolaxak ere egin izan ditut. Hemen ikusten duzute gorpu alde batetikan eta gorputza barkatu alde batetikan eta burua bestetikan. Teknika hauen sekretuan ere ustez da gero eskuak dena unifikatzen duela. Eskuak trazo batekin elkartzen dizu gorputza eta burua lepo alde horretan hain garbi ikusten da bi argazki ezberdin direla, gero dena marrazki berean elkartuta eta koloreekin eta gauza interesgarria lortu daitezke. Azken bola da, marrazki berriagoa da, argiak egin zuen kanpaina baterako, izena zuen gure republikaren alde, zera Kataluniako afera puri-purian zegonean atera zuen kanpaina bat zen. Hemen pixko, alde batetik hemen lehenago esan dugun kolektibotasun hori irudikatzeko beste modu bat saiatu nintzen bilatzen, jende pila bat marraztu ordez, jende oso ezberdina marraztu. Eta orduan horrek biltzen ditu, horrekin pixat edazten duzu jende askoren lan badela, ezta. Gero baitere, somatuko duzute marrazteko modua soilagoa dela, kolore gutxiago daude, dena bai marra eta bai kolore astraziora jotzen dute, ezta. Hori da pixka bat nik esan nuke azken boladan ari naizela rekonziliatzen nire komikilari izaerarekin, eta hainbeste beste bide batzuk bilatu beharrean artikulak ilustratzeko, ba, komiki izaera hortatikan ere iduritzen zait egin daitezkela gauza interesgarriak. Komikiaren hortatikan joaten eta lehenago aipatu dizudan sekuentzia horrekin, hau bi marrazki hauek asko gustatzen zaizkit, ez gaia oso garrantzitsua zelako alde batetikan, hau izan zen argiako kazetaria Xer Lopezi mozallegearekin jarri ziotenean puro bat, eta hori lehenengo marrazkiak hori salatzen zuen, eta bigarren marrazkia zen hortikan urte betera argiak irabazi zuenean juizioa, ezta? Eta orduan, sekuentzia bada, bi marrazitako sekuentzia bat, bi azal dira, argiaren bi azal, eta urtebeteko artea dago bien artean. Eta niretzako oso aukera polita izan zen, holako narrazio bat egiteko urtebeteko tartean bi azalekin, ezta? Honek trampa hundila dauka, ze horra dibez, esku horiek nereak bira, nere buruari argazkiak ateatzen ibiltzen naiz.
Hor, bigarren marrazkian, bai irekita dauden eskuak eta bai neskarenak biak nere eskuak dira, badaude trekimailu de xente horratzean. Onartzen dut, artikuluak ilustratzerakoan ariketa divertigarrienetariko izaten dela gaizto jartzen naizenean. Alegia, irakurlea inkomodo jartzeko irakurleari erreakzio bortitzak sortzeko intentzioa daukadanean orduan pasatzen dudala ondo. Baina batzutan iristen zaizkidan gaiak dira benetan inkomodoak edo ezin duzunak inkomodidade hori saiestu, ezta? Marrazki hau izan zen etaren amaiera luze horri buruzko artikulu bat ilustratzeko azaleko marrazki izan zen, eta uste dut nahiko oihartzuna izan zuela azalak. Metafora garbia, niretzako metafora garbia zen, zera, nola esaten da, gudu aizkora lurperatu, ez? Enterrar el hacha de guerra. Lurpean marraztu, ezta? Claro, gero, segun nor beiratzen du marrazkia dituko zaio apologia dela, edo segun nor beiratzen du esaten du jobar zurdura eta erdoila eta odola eta nola pasa zaren. Bueno, ba, ezin da inoiz egin denen gustorako. hemen ariketa txiki bat egin dut. Hau da, aurreko azal hori marrazteko bildu nuen dokumentazio, irudi dokumentazio guztia. Ez nuen inoiz lehenago egin, baina marrazki bat egin baina lehenago gaur egungo zera Google marabiloso eta deabruzko horrekin egiten duzu sartu, ba, orbela edo xixarea edo aizkora, eta hau dira teatzen zaizkizun irudiak, eta joaten zara holako marrazki bakoitzarekin katalogo txiki bat egiten, irabiltzen duzuna referentzia bezala, bai koloreak, bai formak eta referentzia bezala, ezta? Ez dakit Antxon zuk horrelako hori egiten duzun? Asko bilatzen duzun zure marrazkientzako? Bueno, ez dakit aste honetan kuku bat behar nun. Joan izan gulea eta kuku, pam, etorrez zitzaidan. Eta erabaki nun marraztea, kopiatzea Google-etik, alegia pixka divertitzea, denboa banakan. Orduan, erabilera informatibo ego ez dakite fase hortan, nire ustez bai badala. Nik gehiago sinisteet, barruan iresten ditugun artxibo hortan, ez ordenagailuan gordatzen ditugun irudikin, baizik eta zuk letu eta ikusi eta ikasi egiten dezunean, nik subinkonsientea deitzen diot horre. Joa, ateatze zaiztu berrik izango balira bezala, egiteakoan. Jo, ze deskubrimiento indeten, tontua eze. Oain dela bi urte ikusitako argazki bat egin zeok este hori sortua. Datu basea, gugan eamatea, pixkat elikatzea hori, hori oso importante iruditzeidak. Eta ni alde batea uzten dit, ja karpetak eta karpeta betetzea, ez de olako gauzekin. Hombre, ia da baitere gaur egun erraztu dela karpeta betetzearena. Ze garai batean rekorteak egiten ibiltzen zen jendea, ez da? Rebistetatik. Bai, urtio pasa ditugu hortan, hortzein daien bezala. Eta izugarri disfrutatzea, no? Kolaz bat egitea, buah. Gaina ez usteko emaitzak emateitu kolaxa. Ematezu, eta gaur egun hori ordenagailuak egin batzutan propio despiezatu egiten dut irudi bat, eta ordena aldatu zutana pantailan, eta abstrakzio puntu batea heltzezea, eta marabilatua gehatzezea, ez? Eta, bueno, pues, ez dakit, azkenean, sukaldaritza da, kulinari. Osea, totala, esan nahi dut. Zeiten dugu, ba, osagaiak manejatu, eta behar danean birrindu, eta, bueno, ik legamian ibaino gehiago dakak, osea, kebota. Antxonek egin duen bezala nik ere nahiko nuke Jakobarekin egin izan dugun elkarlana goraipatu edo azpimarratu.
bereziki zera nik ere parte hartu nuen altzaporru komiki liburuan beste gabe esan nahi nuen lujo bat izan zela gutxitan gertatzen baita norbete gonbidatzea horrelako elkarlan batera eta baldintza bakarra izatea egintzatzu nahi duzuna eta gutxitan sortatzen den lujo hori disfrutatu genuen. Baina horretaz aparte, gero ba, aurkezpenetan eta beste argian bertan, beste movida pila batetan asko ekarri gaitu Jakobak baratzera eta nik esan nuke bidean asko ikasi dugula. Lehenago, aizki oso polita izan zen, horri guzti dituzten hiru bineta horiek izan ziren altzaporru komiki liburuan Jakobak jarri zigun kartzelako gaia. Berak eman zigun testua eta guk testu horri egin behar genion marrazkia. Atera zitzaizkigun gauza zein baino zein aldrebesagoak. Lehenago ikusi duzuten Antxonen gaueko ligoteo estena hori, neri atera zait horrelako psikotropikoagoa, ezta? Bueno, koloreaz bi hitz. Hemen txuribeltza eta kolorea, ezta? Lehenago esan dizuen bezala, txuribeltzeko hori eskuz bukatua dago, baina koloreak ordenagailuz sartuta. Konklusiora iritsinez, kolorea erabili behar dela narrazio modu bezala, narrazio tresna bezala, batez ere marrazkiko formak objektibatzeko, errazteko, irakurketa errazagoa izateko. Egin ondoren konturatu nintzen, eta asko gustatzen zait, nola, hau zen artikulu bat, larrun bat hitz egiten zuela mobilizazioaz eta inmobilizazioaz, ez? Nola, sare sozialek askotan ematen duten horrelako mobilizazio, sensazio faltsu bat. Zuk ematen diozu gustatzen zait atxe egite eta pentsatzen duzu asko aportatu diozula kausa bati, baina etxean gelditu zara desmobilizatuta. Eta bi errealitate horiek nahi nituen irudi bakarrean kontrajarri, eta leioaren trikimailoa irabili nuen, eta gero konturatu nintzen leioak daukan formaren gatikan eta kolorearen gatikan ematen duela pixko bat mobilaren pantalla bera, ez da? Ordan, mobilaren pantallan bera ikusten ari da jendea mobilizatuta, baina beraz dago mobilizatuta eta horko joku hori. Lehenago, aipatu duzu, zure hasierak argiaren kolaborazioetan hasieratako pertsonaia hori bizardun Alkandora kuadroduna erretrato robota zela, garaiko erretrato robot bat izan zitekela. Bai, gutxi gora bera, bai. Bai. Estereotipo batekin este jokatzeatik, bueno, lana errezteatik. Igual, batzutan jartzezu este azentua esaten dezunean, hortan, itzetan. Eta orduan bestia, ba, bueno, pues, horra saltzen da, baina, bai. Baina ala ere, Koldok esaten duen bezala, estea, izan leike sindikalista bat, ez da gizteri, o langile bat, ez da gizteri, ospitaliko gaso bat. Besterik gabe, erretratu robota bada, gauza bat marrazkiaren gaitasun bada, ez da? Beste ez da inerraza argazki batekin ezagitzen lanak egin beharko zenituen erretratu robotat bilatzeko. Horregatikan, ba, adibidez, larrun honen gai zen inmigrazioaren aurpegia Euskal Herrian. Eta, zera, larrun horren tesia edo ondorioa zen, hau zela Euskal Herrian daukagun inmigrazioaren aurpegi ohikoena, ez da? Ordan, ba, besterik gabe batzutan marrazkia egina etortzen zaizu, eta egiten duzu, ba, hori, retratu robota, ez da? Kasu honetan gustora gelditu nintzen marren soltasunarekin eta batez ere koloreekin egina marrazkia eta aprobetxatu nuen beste sail bat egiteko denboran zehar gaiak aukera ematen didanean emakume baten erretratuak egiten ari naiz eta hau ere ba agian marrazkiatetik bestera hilabeteko tartea daude baina pixkanaka segurazki joango naiz egiten horrelako katalogotxo bat hor dituzue. Erdikoa da Marina Garcés, filosofoa, eta eskuinekoa Gladys, ez da? Gladys del Estal. Dana dala esango nikek, argazki eta marrazki jaleno alderatuz, argazki robota egiten danean marrazkiz, argazkiena baino potentiagoa dala, adibidez, nik gaur egun ezin diat Sandokan, Salgariren nobelakua imaginatu,
espada marrazki hortakua bezalaxe. Telebistako personajeak pitoik ezti balio, eta hoi multz ez dala. Eta batzutan ere, argazki robota egiten danian este marrazien bidez, imigrazioaren argazki robotoi, nire ustez, txertatuagoa gehatzen dala, beste, hombre, badaude argazki impactanteak, ez? Baino, kareto bat, esan nahi dute argazki robota, ja, fisikoki, arpegiarena, marrazkiak indarroi badakala, behintzat. Edo, igual, marrazkilarioi bakarri pasatzen zaigu, eh? Etzegit. Honekin bai iduitu zitzaidan hau ezintzela argazki bidez errepikatu. Eta da, gaia zen berriro ere migrariak Euskal Herrian, eta artikuluak konparatzen zuen ba, migrari mota bat turismo mota batekin, ez da? Nola turistak onartzen ditugun eta oso pozik hartzen ditugun, eta aldiz pues, migrariak migrari ez diegun tratu bera eskaintzen. Eta orduan, ba, pixko bat... batzutan gustatzen zait grotesko jartzea eta egin ditun buru handi erraldoi horiek eta berriro ere komikira bueltatuz eta kolore eskema sinplagoekin eta espresioagoekin agian. Hau da, baita ere azkenen gotariko larrun bat. Kasu honetan hau agian argazki bidez egin ziteken, baina nor dagoen bueno, hau aldaera bat zen. Azkenean hor noka jartzen duen tokiaren ordez jarri genuen ia izan eta noka goian tituluan jarri genuen eta horrela, baina hemen eskubian ikusten duzuten aldaera hori gustatzen zait, ze hori bada oso komikien gauza bat, ez da, ahotsa grafikoki adieraztea, ez da, hor, idatzita txikiz, belarrira, badirudi iaia xuxurlatu egiten diola, hemen ere, pixka bat, ekonomizatu nuen lana, marra eta kolore gutxia horrekin. Bai, oso potentea dek, eta oso kartela dek, niretzat. Orduan este txistorra marka bat noka asmatu behartek. Orain sekretu bat onartuko dut. Kolorekin nahiko txarra izan ez beti, eta orduan egin izan dudana da gupida gabe kopiatu. Eta erakutsi nahi nizuen nola egin dudan ilea marrazki bakoitzak baduen beste marrazkilari baten anaia biki bat, hau da lehenago ikusi duzuten marrazkia, eta nondik atera nituen koloreak. Beste adibide bat, normalean originalak kolorea erabiltzen du askoz modu efektista politago batean, ni baino, baina asko ikasten da bidean. Kalkatzen, beti hau marrazkilariok beti esaten dugu, kalkatzen ez da ezer ikasten, baina kopiatzen pilo bat ikasten da. Hoi umei esan behartzaia behin da berriz. Eskubazik intzeko alde batetik, gurasoen desesperazioako, eta biharrena, kopiatu nahi haine, azterketetan ere bai, baina kalkatu sekulan ez. Ikusten duzu, nondik handatu zen. Eta orain, jarriko dizuegu gauzatxo bat, da, argiaren 100. Urte urrena dela eta eskatu ziaten marrazki bat egiteko, azaleko marrazki bat hori ospatzeko, eta aprobetxatu nuen aukera marrazkia erabat digitalean egin eta prozesua grabatzeko. Nahiko, guretzako gauza nahiko arrunta den arren, prozesu hau, bueno, arrunta edo ohituta gauden arren, konturatzen gara jende, pixka bat ba, marrazketan eta jaioa ez den jenderentzako gauza nahiko magikoa dela ikustea nola sortzen den zerotikan marrazki bat, ezta. Bueno, balio bezabiteri ikusteko ikusteko zein den prozesua, ezta. Bueno, jakin dezazuen da nik marraztu nuena, baina 50 aldiz azkarrago jarrita dago marrazkia, beraz oso kamara azkarrean dago. Baina ikusten duzu, lehendabizi ba, arkatz moduko zerrebro bat, gero garbira pasatzea, eta gero ba, kolorearen lanketa, ez da? Bueno, kasu honetan, beltzetik argira egin nuen, argia bilatuz, ez da? Argira joanez. Gero badago
koloreen zirriborroko azkarroren ondoren badago dena fintzearen prozesu luzeago bat. Hau xede, zukaldia. Zukaldeko lana. Hala? Bazen musika dira. Musika nire lagun, Joseba Belenua, Joseba Bestena dena da. Gelditzen zaigu beste polizoi bat, ez, Antxon? Bai, este. Baina, hau... Bai. Baina, ze egin zaigu, joan zaigu... Ez genuen utzi nahi aukera hau pasatzen izar gonbidatu bat aipatzeko. Izar gonbidatu importante bat. A ber. Superstar. Zuekin, Asisko Urmeneta. Asko ikasi dut, atrebentzia izugarrizko sujetoa da, gaiak ere beste distantzia batetik ikusi eta irakurri eta adierazten dituna, Iparraldeko, Nafarroako ikuspegi horiek nire ustez behar beharrezkoa dienak, horrekin eta geho eskua eta marrazteko era eta gauza, bueno, interminable, beste pare bat ordu itzaiteko mahon. Eskatu genion, aber, lasai bialtzeko pare bat eiru argazkita. Claro, eo marrazki, urtetan egin du, zeruko argia eta kapitxinuain omenez, Gora Pronovis saila askotan. Eta, bueno, adibide batzu bat besteik ez ditugu jarri. Bere omenez eta bere presentzia reivindikatuz. Esan daiteke Asisko dela zure belaunaldiaren eta nire belaunaldiaren arteko eslaboi galdua. Abismoa. Hor, paratzen du miopia politikoa gidari hor behian. Tauek diazarragoak, garai batien ateatakoak, bueno, pues, Hamletiano bat eta bestia Concorde, ba, bueno, Concorde.